eta lagarren eta azken txandan Elartzun, Kamargo, Getxo eta Arkote. Horatu bigan estropada dala hau eta gaurkoa dala bigarren jardunaldia. Hoi, segundu, katagoa de paileak, eta laugarren eta azkentzen daude, ontzat emoten da, zorionak antolatzaile eri, eta hor daukazu ez leia bizian, Oiartzun, Kamargo, Getxo eta Arkote. Beste bain zango dugu, atro azizala, bai, bigarren mailako, aurtengo, temporadie, eta Airean dizion, Oiartzu errak eroan edela bandera, bigarren Arkote gelditu zen, eta hor dukazu ez, zuen behien izan, ba, txanda berdinean, egun arteko leia horretak.
zentzameko lauta nienua lehenengo zehau da egin dabe osotu gabe eta hori hartzen horretik azukoak azor idadea ez zaba izan demostratu duran edo 5 minutu 5 segundu hori hartzen zaz bigarren postuan ados empate bat getxo eta arkoteko taldeen artean 5 minutu 0 bederatzi 5 minutu bederatzi segundu bi talde honen zat eta laugarren postuan Kamargo 2 minutos a más segundo. Los tiempos en la primera hacia abajo han quedado de la siguiente manera. En primer lugar, Oyazun con un tiempo de 5.05. En segundo lugar, segundo y tercer lugar, empate para las embarcaciones de Quecho Arcote, 5.09 para estas dos embarcaciones. Y en cuarta posición, Camargo con un tiempo de 5 minutos y 17 segundos. Miguel Renunzal Gomeraz, Azken Chandaco, Lautra Ñerua. Gogoratu, atzo atxo azizela kae bi garren mailan partaide diren Raineruen txato deporaldize eta erandizion Oiartzun nagusik izan bi garren Arkote izan zan baina tarte dezente amalau zehunduko tartea tartu duzun Oiartzu taldeak Arkote di atzo hirugarren Kamargo izan zen eta laugarren Getxo. Hain zuzen, ba, momentu honetan lehian dagozen lau traineruak izan ziren atzo lau lehenengo postua bete gazi ebezen. Ikusi dozue, hor trabatu egin da Arkote eta alakoak paru korrindu behar izaten dira. Igarren ziagoan, ba, ikusi dozue, Oiartzun zartu alen, lehenengo, amar amalau Oiartzu arren zat, amar hogetari Getxoko taldearen zat, Kamargo taldeko parriaren zat, amar hogeta amazazpi eta Arkotek, ba, Traz eta hori medio amar minutu berrogeta bat segundu. Tiempo en esta segunda. Ya hubieran quedado de la siguiente manera. 10-14 para la embarcación de Oiartzun. 10-22 para Getxo. 10-17 para Camargo. Y 10-41 para la embarcación de Arkote. Y lugar en Luzaurian. Esta
Ba, zari moilei urreratzeko zango ditagoa, aporka porzera urratu daitezela Aitzen Martitegi eta Iker Olaeta. Gernika Rubik taldeko arduradun, partaide, jokalari, anima esan da zeuritika armatu ingo du. Igorren eta azken ziagoa laugarren txanda honetako traineru enta
Temporari ikonena, Oiartzunek, 15:05. Bigarren Getxo, 15:15. Hirugarren postua berreskuratu du Arkotek, 16:17. Eta laugarren postua Camargorentzat, 16:24. Los puntos en la tercera y última jugada de esta cuarta y última tanda han quedado de la siguiente manera. En primer lugar, Oiartzun con un tiempo de 15:45. Segunda posición para Getxo, 15:55. En tercer lugar, Arcote con un tiempo de 16:17. En cuarta posición, Camargo con un tiempo de 16:24. Azken esaldia beraz, eta emigarantz lautra inguruak. Arkoteko taldearen arteko leia ikusten egon gara lehenengo hiru urteetan, baina zuertzitzara zen ere Frantziakoak hor tragatu dira urak eta ba denbora galdu egin gabe, denbora dezentu galdu gabe, beraz libre gelditu da lehen posturako Iria Oiartzuar taldean eta hortzu amaitu da egin arteko lehia traba horrek apurtu dau gaur ba beste era bateko trainerioa ikusi alizatea edo gutu egitezen da beste era bateko izkurpa da ikusi alizatea atzo lehenengo lau postua dute ebazio irizan lau trainerioa doltazioen azken arranque la salida de Ucan, Oiartzun, Getxo, Arkote, eta Camargo. Está de llegar en Maya Oneta, Amada de Camero, Camero de Gol, Camero Avanzar, Casi Escochar, Oiartzun, Gipuzkar, Eta Ucan, Camargo. Oiartzun, Rato, Oiartzun, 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 Ikatzen dagoen honba, eta arraun nahen, eta hau nahi, hemen gara duzera duela. Duzu, hori. Hina bat eko duzera. Hina, eta hau gara dago, eta hau nahi, eta bigarren bandera ezinatuko gara. Gentsuko eta hau da, egun bat eko duzera. Hina bat eko duzera getxo. Getxokoak bera maitu gabe euren zeregina, itxasoko zeregina. Hone batetik bestera, falta diren beste dira. Arkotek Camargoarekiko zeikan tartea berreziatu da eta zentziatera, baina gaur zuerte txarra. Txarra berezia da, zuerte txarrean bat behar daia txarraak eta. Eta Camargo, Kantabriar taldea une batetik bestera epailea ja kantauko dabe eta amaituko du gaurko zuzena. Ja.
Beraz, txaloak amalau taldei, amalau traineruak lan bikaina egin dabe, estropa leku. Laugarren txalo honetan, Oiartzu izan da irabazle, 20:56, 20:12, Oiartzu garren denbora. Bigarren Getxo, 21:10. Hirugarren Arkote, 21:10. Oiartzun irabazle, Ibaika bigarren, hirugarren Getxo arraun, Zumaia laugarren, bosgarren Arkote, seigarren Donostiarra, zazpigarren Elantxobe, Elantxobek atzuko postuarekiko ba puntuak irabazi ditu, dudabarik, zortzigarren Bermeo Gundaka, 9. Lutxana, 10. Kamargo, 11. Iberia, 12. Kaiku, 13. Santoña eta 14. Kolindres. Lehenengoak egindako denpora, 20:56, 20:13 postua. Oiartzunek une honetan hartuko dau, hartu dau bandera, eta barrio zen dugu Gernika Rubi taldeko Aitzol Martitegi eta Iker Olaeta Josu Esor, eskerrak emoten. Eta zer esanik ez, ba, zarkapena denez, ba, lideran maiota, bera Oiartzunek hartuko dau. Bera bi irabazi ditu, zailkapenean beraz lehenengo postuan bera daukagu. Oiartzun lehenengo duzue parte hartzaile halako estropadetan, brontzesko kategoria honetan, eta atzo, Ibaian, Errekan eta gaur Itsasoan. Bitik bi. Yeah.